EAJak eta EH Bilduk bat egin dute berriro erabakitzeko eskubidearen eskaeran, oraingoan Araban, aurrena Gipuzkoan eta ondoren Bizkaian egin zuten moduan, lurralde horretako batzar nagusiek erdibideko zuzenketa bat onartu dute alderdi abertzaleen botoi esker, non eskatzen baita Euskadiren eta Espainiako estatuaren arteko harremanaren estatus politiko berriak elementu berezi eta nagusi gisa hartu beharko dituela Euskadi nazio gisa aitortzea eta erabakitzeko eskubidea. Juan Maria Burto alkateak urteetan errepikatu duen arren, Bilbon oraindik ez dagoela arazorik turismoarekin, azkenean udal gobernuak horren inguruko neurriak hartzea erabaki du. Hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa bat abiarazteko du pisu turistikoei dagokionez eta bitartean hiri osoan lizentzia berrien emakida etengo du. Gobernu batzordeak urriaren 30ean hartutako erabakia da eta atzo argitaratu zen Bizkaiko aldizkari ofizialean. Arratsalde-on guztioi, Euskal Herriko hainbat alorretako 32 eragilek manifestua sinatu dute Ernai antolakundearen alde, 153 kidek Galder, Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzearen aurkako ekimen batzuetan parte hartzeagatik jasotako isunen ondorioz adierazitako prozesu judizialarengatik elkartasuna adierazteko. Gainera, mugimendu sozialek bizi dugun egoera problematizatzeko eta salatzeko ere elkartu dira. Hala adierazi dute Ernaik eta txikimendua adierazi duten eragile horietako batzuetako ordezkariek asteazken honetan Gasteizen egindako agerraldian. 2 aste pasatxo falta dira guztira 280.000 eta 500 euroko isuna jaso zuten kideen prozesu judiziala hasteko. Azaroaren 28an abiatuko da Gazte antolakundeak 133 helegite aurkeztu zituen eta. EAJaren barne berritze prozesuari dagokionez, abian da Araba Buru Batzarreko presidentetza erabakitzeko bozketa. Asteazkenean Gasteizen Araba Buru Batzarreko presidentetza erabakitzeko funtsezko bozkaketa egingo da. Jone Berriozabal eta Gorka Urtaran Gasteizko alkate ohia izango dira 2 hautagaiak. Halaber, Gasteizko batzokiek Arabako militante gehienak batzen dituztenek, bere biziko garrantzia dute Eusko Alderdi Jeltzalearen barne hauteskundeen 2. itzulian. EAJak lurralde zuzendaritza zein batzar nazionala eraldatzeko eta Euskadi Buru Batzarreko 8 kide zein presidentea hautatzeko barne berritze prozesua urrian hasi zuen. Lehen itzulian, Jone Berriozabalek Arabako berdintasun euskera eta gobernantza diputatuak alde nabarmena lortu zuen. Besteak beste, Berriozabalek 20 batzokietan bozka gehien lortu dituen bitartean, Urtaranek 10etan lortu ditu. Arabako Buru Batzarreko lidergoa ziurtatzeko 32 ordezkariren babesa behar da, eta gaur Gasteizen lurraldeko batzoki handienak dituen hiriburuan alegia, boto erabakigarri horietako 10 daude jokoan. Bestalde Bizkaian eta Gipuzkoan hautaketek joera argia erakusten dute. Hala nola, Inigo Alonso Energiaren Euskal Erakundeko presidente ohiak Bizkaian babes handia duen bezala, Maria Eugenia Arrizabalaga mesedetsu agertu da Gipuzkoan. 2 eskualdetan trantsizio prozesu egonkorra iragartzen duenaren erakusgarri izan litzatekena. Azaroaren 16an tokian tokiko ezaugarrietatik abiatuta lurraldeak konektatu eta 360 graduko Euskal Herria erakutsiko duen ekimen bat antolatu du gure eskuk. Herri ekimenaz hitzengo digu gaurkoan Josu Etxaburu bozeramaileak. Ongi etorri Hamaika Telebistara, Josu. Eskerrik asko, gonbidapenagatik eta eskerrik asko aukera emateagatik, gainera ikusentzunezko maratoi honen berri emateko. Bai, esan bezala, maratoia antolatu duzue, baina aurretik hamarkada bat baino gehiago egin du gure eskuk herri libre baten bidean borrokan. Askok 2014an erabakitzeko eskubidearen alde egindako gizakatea dugu gogoan, eta Espainiako bueltan zein ospatu berri den Behobian ere izan zarete presente. 10 urtetan gauza asko aldatu dira, baita gure esku ere? Nola ez? Gizarte bat aldatzen baldin bada, herri ekimen hori eta herritik sortutako ekimena izaki, derrigorrez aldatu beharra badago.
duela 10 urteko gizarteak eta gaur egun bizi dugun gizarteak ez du gauza asko aldatu dira. Gizartean oro har eta norbanakoetan ere, hau da, gu geu ere aldatu gara. Tartean, duela 10 urteko gizartea ez dugu, gaurko gizartea. Gogoratu duela 10 urteko gizartean, gizarte gatazka zerak baziran, eremuak eta baziran. Eta gero, beharrezkotzat jo gendun bere garaian horrelako herri ekimen bat, desberdin pentsatzen genuen eremu bat izango zena, eta 3 zutabetan oinarrituko genuen eremu bat izatea. Eta da, herri bagara, herritarron garaia da, eta baita ere erabaki nahi dugu. Eta 3 zutabe horiekin hasi ginen bidea egiten, eta nola baita ere bide hori aipatu duzu moduan oparoa izan da, eta gainera eskerronez baino ezin gara agertzen garen bakoitzean Euskal Herritarrek emandako babesagatik. Ze guztiok sortu dugu eremu hori, gure esku eremua. Eremu, denontzat erakargarri izan daitekeena, denontzat topagune izan daitekeen eremu bat, eta denok, desberdin pentsatuta ere, erabakitze eskubidearen alde egonda, lasai hitz egin dezakeguna, eta hortik, etorkizuneko Euskal Herri bat irudikatu. Helburu batek batzen gaitu Euskal Herritarrok, eta esan bezala egoera aldatu da berez, gure gizartea aldatu da berez, kamaratzean COVID-az ere hitz egin dugu, eta borroka egiteko moduak ere aldatu direla esan dugu. Kokatzen da gaur egun gure esku eraberritze horretan? Eraberritze horretan ikuste guretzako klabea izan zala itsasargiaren prozesua. Eta horretan, gure eskuk erabaki zuen duela pare bat urte egindako hausnarketa horretan, birpentsatzea. Gure eskuk zer paper jokatu behar zuen gaurko gizarte honetan, eta beti ere, burujabetza prozesu horretan, zer nolako laguntza eman diezaiokegun hain zuzen burujabetza prozesu horri. Eta hor aurrena aipatu genuena zan, gu geure burua eragile soberanistazat jotzen dugula, badakigula burujabetza prozesua luzeak izaten dirala, herri guztietan ala gertatzen ari da, eta sarri askotan hitz egiten dugu 10 urte pasatu dirala gure esku, baina 10 urte burujabetza prozesu bat aurrera eramateko ez da ezer. Beraz, horretan agertu ziren baita beste elementu batzuk, eta esate baterako basan gugento zen, zarri askotan gainera aipatzen da horreneko gizakatea edo bigarren gizakatea edo beste batzuk akaso Zurriolan egindako mosaikoetan edo Pirineoak argiztatu genuen horretakoa. Hau da, gutariko bakoitzak gure eskurekiko pantaila desberdinak ditu. Batean ume zenean gurasoekin atera zalako aurreneko gizakatera 2014an, guzti hori ondo, baina gero bai ikusi dugu baita ere, komunitate zentzua ere indartu behar dela. Ze gaur egunera arte, iritsi baldin bagara, Euskal Herria eta Euskal Herritarrok komunitate zentzuari eutsi diogulako da. Eta norbanako kerietan, denbora gehiegi emateak, ahuldu egiten du espazio hori. Eta bazela garaia baita ere berriro herritarron ardura hori berreskuratzen hasi eta horri eutsiz aurrera egitekoa. Beraz, hor baziran hainbat elementu, eta gero beste elementu bat basan baita ere lurraldetasunarena. Eta da, ezin dugu ahaztu, eta hori ere aipatzen genduen itsasargian, gure esku 7 lurraldei begirako proposamen badala. Euskal Herri, 7 lurraldez osatutako Euskal Herri bati begirako proposamena dela. Beraz, hor loturak eman behar dirala lurraldeen artean, elkar gehiago ezagutu behar garela, sinergiak elikatu behar ditugula, eta hortik ere eraikitzen dela herri bat. Hau da, oinarritik, eta gainera jakinda gurean 11 ekimen badirala batean da bestean denak burujabetzari begiratuz.
Alaxe da bai, esan bezala, hainbat ekimen egin dituzue, 11 ekimen egin dituzue, herri-zerri, eta herri-zerri sortu izan dira taldetxoak ekimen horiek aurrera eramateko, komunitatean nola ez, eta egoera kontuan izarik, norbanakotik komunitatera pasatzerako bidean erronka handia dugu aurrean, ez da? Bai, handia da, eta gure nahia eta alegin guztia jartzen ari gara, jendarteari hori adierazten, hori adierazi nahian. Benetan, aurrera egiteko garaia hauxe dela. Etorkizuna eraikitzen gaurtik hasten garela. Ez dago begiratzerik pentsatzen norbaitek etorkizuna eraikiko digula. Etorkizuna gu geuk eraikiko dugu, eta etorkizunen aurreneko harria, egunero, oraintxe bertan egiten ari gara. Eta ardura hori, nik uste kolektiboa dala, eta kolektibo izaera hortan hartu behar dugula guztiok, eta guztioren indarra beharko dela, hain zuzen ere, izan ginenetik edo garen honetatik ere, elkarrekin eta hortara dator baita ere herri libre bat gureskuk 2 urtetarako planteatzen duen herri ekimen honetan, baina jartzen dugu herri libre bat eta elkarrekin erabaki. Beraz, bai gustatuko litzaiguke guztiok, Euskal Herritarrok, bizi dugun abagune honen garrantziaz jabetzea eta elkar hartuta, eztabaida, gogoeta, iritzi, baina aurrera egitea ezinbestekoa dugu, herri gisa. Bide horretan, oraingoan, bagara ikusentzunezko maratoia antolatu duzu, aurkeztu duguzu pixkatxo bat gehiago. Bagara maratoia da, eta azpian gainera jartzen diogu 360 gradu, zergatik? Hasteko bagarak egingo duena da 12 ordutako ikusentzunezko erraldoi bat. Eta ikusentzunezko hori lotuko du, edo ikusentzunezko horrek lotuko du Euskal Herria guztia bera gehi diaspora. Ezin baitu guaztu. Hortan ere, milaka euskaldun batzuk badirala, beste lurralde batzuetan bizitzen, Euskal Herriarekiko atxikimendu osoarekin. Beraz, egingo duguna da horregatik jarri diogu 360 gradu. 200 bat bideo jaso ditugu, herrietatik. Eta 12 ordutan, denak ikusteko aukera eukiko dugu. Denak ikusteko da denetatik ikasteko. Ze hainbat herrietatik bidali dizkiguten bideoak ikusten direnean, asko ikasiko dugu. Ze asko eta asko dira, herriaren izaeratik, eta herriak zer egiten duen herri horrek bere izaera hortan, edo nola iritsi den izaera horretara, adierazten duten hainbat eta hainbat bideo daude. Beraz, ikasteko aukera ere eukiko dugu, eta uste dugu hori ere modu polita dela komunitatea egiteko. Eta komunitatea egiten joateko. 2 gizakate egin genituen, 2 gizakate presentzial. Eta milaka lagun elkartu ginen hor, gainera elkarri esku eman da jakin gabe, nori ematen genion eskua, zarritan. Beraz, konfidantza zubi batzuk hor sortu genituen, desberdin pentsatu, eta hala ere eskutik helduta guztiok. Eta orain egingo duguna da, aprobetxatu teknologia berri horiek, digitalki, Euskal Herri oso bat irudikatzeko bideoa, eta nola ez, gero, egingo ditugun, hiriburu diferentetan egingo ditugun ekimen kulturaletan, eta horretarako ere deialdia eginez jende animatu dadin. Esan bezala, hainbat bideo jaso dituzue, hainbat 200 gora aipatu dituzu, Euskal Herriko txoko desberdinetatik eta agian diasporatik ere bai? Diasporatik jaso dugu Argentinatik. Begira. Ez dira gehiegi, egia esateko, baina badira esanguratsuak. Eta bada hor ze ariketa zen, eta herri-zerri ibili izan garenean honen berri ematen eta helburua zein zen, ariketa zen zerk egiten gaitu Euskal Herritar. Hau da, adieraztera joango bagina beste norbaiti
Zergaitik nahi dugun erabaki eta erabakitzeko gaitasun hori eskuan izan eta 21. mendetik harago eramango dugun Euskal Herria irudikatu, zer uste duzu edo zer zara zu, nola sentitzen zara Euskal Herritar? Eta hortik ja abiatu da, nik esango nuke bideo uholde hau, ez? Eta bide batez esan behar da, eskerrak eman behar diegu guztiei, ze hemen herri-zerri azelako lanketak egin diran. Asko izango dugu ikasteko bideoen bitartez, gure nortasunaren inguruan eta baita lurraldetasunaren inguruan ere, eta, esan berri duzun bezala, bideoez gain, hiriburuetan ere ekimenak antolatu dituzue, kultura ekimenak konta iguzu. Bai, printzipio zor izango ditugu ekimen diferenteak, goizean goiz hasita ja 10 ditan Gasteiztik, 12 Bilbon izango dugu beste ekimen bat, eta pixka bat ekimen nagusia edo izango dana, eta gero beste ekimen guretzako ezinbesteko bat izango dana Iruñan egingo duguna. Kulturarekin lotutako ekimen diferenteak izango dira, batean eta bestean izango diranak, inguruetatik hasi, baina musikaz, bertsoz, dantzaz, antzerkiz osatuz joango dira ekimen guzti horiek, eta nik, aprobetxatzen dut zuen etxean egote hau, jende animatzeko, bertara hurbildu dadin, eta gainera gozatu dezan, ze 12 ordu horietan, ekimen horiek zuzenean emango dira. Hau da, egongo da bideokate bat, baina halako batean, 10 bueltan Gasteizekoa emateko zuzenean, horreten bat egongo da bideoekin, eta Gasteizekoa bukatzen denean berriro bideoi ekingo diegu, eta horrela osatuko dugu 10-etatik 10 arteko tarte bat. Kate digital bat dela esan genezake beraz? Kate digitala da, nik uste herri kate digital badala, herriek egiten dutelako, lurraldeek egiten dutelako, eta hor badago norbanakotik harago doan kontzeptu bat ere, gizakate presentzialetan pertsona ginean, hemen ere nola ez, baina badago beste kontzeptu bat ere lantzen dena, herrietatik ekarritako bideo guzti hoietatik, eta bai, aprobetxatu beharra badago bere mundu digital hau, eta gero zeinek daki, guzti hau, hemen hasten dena, nik ez nuke esango gaueko 10etan, azaroren 16ko 10etan bukatzen den ekimen bat denik. Zeinek daki, honek ez ote duen ekarriko, etorkizun hurbil baten, edo esain hurbilean, baina beste dokumental bat. Aurrera begira jarraituko duzue lanean, eta bideo maratoi honek ekarritzakela aurrera ere bestelako ekimen batzuk digitalizaziora salto eginda gainera, dokumentaleran esaterako. Momentu berri hontan, fase berri hontan, gazteak ere protagonista izango dira, digitalizazioari lotuta aukera hau da, autu hau, hobeto esan da, digitalizazioaren autu hau, egoera berrira, hau da, gaur egungo gizartera egokitzeko autua izan da, edo gazteengana gerturatzeko autu bat? Lagunduko du. Ziur gaude lagunduko duela, baina bi gauzak lotu behar dialakoan gaude, esan nahi dut. Badira sareetan badira gazteak eta ez dira nakain gazteak ere. Eta aprobetxatu behar da eremu guzti hori, mezu hau helarazteko, baina ezin dugu ahaztu baita ere eremu presentzialak, bai? Zeinetan elkartuko garen, zeinetan begietara elkarri begiratuko diogun, zeinetan gogoetak elkarrekin partekatuko ditugun eta ez pantalla baten atzean batzuk eta besteek, beste gozamen bat ekartzen du horrek, bai? Eta burujabetza prozesuan izan behar da eraikitzailea
eta eraiki modu eta era diferenteetan eraikitzen da. Eta eremu digitalak lagunduko digu, nola ez, baina ez katoz inolaz ere eremu presentzialei uko egitera, ze bai uste dugu gainera alaxe jaio ginean, eta alaxe iraun nahi dugu. Eta da, herrietan egoten, jendearekin hitz egiten, jendearekin partekatzen, desberdin pentsatzen dugun onartean eztabaidak eta gogoetak egiten, ze argi dagoena da, hainbat eta portzentai oso altu batek erabakitzeko eskubidearen alde dagoela. Eta gero, erabakiko dugu bata edo bestea. Baina Euskal Herritarrok erabakitzeko eskubidea dugula, nik uste inork gutxik zalantzan jartzen duela gaur egun. Hori ikusiko dugu oraingoan ere azaroaren 16an, eta esan duzu presentziak garrantzia handia duela, hala ere online ere ikusteko aukera izango da ekimena, bertaratu, hiriburuetara bertaratu ezin duenarentzat, gurean Hamaika Telebistan ere zuzenean emango dugu, eta baita YouTube kanalean ezaztu, eta aurrera eginda, ezin dugu ahaztu herri ekimena dela zuena, eta hainbat eragilek ere parte hartzea izango dutela. Nola baloratzen duzue jendeak izan duen parte hartzea? Lehenengo eskerrik asko, guztiei. Entzun gaituzten guztiei. Bideo honetan baieskoak jasotzen diren heinean, eseskoak ere jasotzen dira, eta gainera oso modu naturalean hartu behar dira, baina jende askorekin egoteko aukera eduki dugu, eragile diferenteekin egoteko aukera eduki dugu, guztiei saiatu gara, ez bakarrik bagara 360 gradu ikusentzunezko maratoi honen berri ematen, saiatu gara herri libre bat, 2 urteko plangintza baten eta ekimen baten berri ematen. Eta nola ikusten dugun guk gaur egun abagune politikoa. Nola ikusten dugun abagune politiko hortan eragin dezakegun. Nola abagadune politiko horri jarraituta estatus politiko berri baten eztabaidan zabalik dagoena, eta hor dagoen horretan, herritarrok zer nola bultzatu dezakegun, nolatan herritarrok egon behar garen horretan. Guzti hori izan da, eta aukera ederra eman digu, batzuekin eta besteekin guzti hori partekatzeko. Ze ezin dugu ahaztu, bagara orain, ez? Ikusentzunezko maratoi honi buruz hitz egiten ari garen honetan, 16an, gaueko 10etan, ez dela ezer bukatzen. Hau izango da beste mugarri bat, baina beste mugarri bat beste nonbaitera eramango gaituena. Eta mugarriz mugarri da herri ekimen honek, gure eskuk, herritarron ekimen honek, bultzatzeko, hain zuzen, burujabetza prozesu hori. Eta aukera paregabea izan da, eta nik uste oso aberatsa izan dela berton egon garen guztiontzat, eta oso ona dela gainera, oso modu gardenean eta oso modu naturalean, batzuekin eta besteekin hau partekatzea. Burujabetza politikorako bidean, bide honetikoa zela esango zenuke beraz? Nik esango nuke derrigorrezkoa den, edo egitea derrigorrezkoa den bidea dela. Eta, aurrera begira, zer nolako erronkak aurre ikusten dituzue? Bizka bat gurean jarraituko dugu, eta 16an egongo da sorpresaren bat edo beste. Aurrera penik bai? 16an. Ikusi beharko dugu orduan. 16an, bai, nik ikusentzunezko honetan eta ikusle izango direnei, izango nieke, momentu batzuetan behintzate adieraziko diren kontu batzuri oso atento egoteko, ze hortik etorriko dira urrengo urratsak, aipatzen dudan honetan, eta hain zuzen ere, herri libre bat ekimen horren baitan, eta estatus politikoaren inguruko eztabaida hortan,
kasu honetan gu herri ekimenetik ikusten ari garena da, beste batzu jarri dituzten piezak mai gainean. Eta piezak hortxe daude jarrita. Kontua da, estatutuaren kontuan norbaitek Euskal Herriari zor diola, hor 29 transferentziz eta hitz egiten dan horretan, hitz egin gabe transferituta dauden ekimen horien igaduraz, eta beste kontua da, guk geure buruari zor dioguna. Euskal Herriak eta Euskal Herritarrok geure buruari zor dioguna. Eta buruari zor dioguna da estatus politiko berri bat. Hain zuzen ere, nazio aitortza bat izango duena, estatuarekiko beste nolabaiteko harremanak bideratuko dituena, gure lurraldeen artean kohesioa da inklusioa lotuko duena, eta herri gisa ditugun erronka guztiei erantzun bateratu eta komunak emango diona. Horren bidean lan egingo dugu eta azkenik bada ikuslei helarazi nahiko zeniekin mezurik? Ikuslei aurrenekoa gozatzeko. Zenik ustean ez dagoela burujabetza prozesurik gozamenik gabe. Sarri askotan esaten da, dantzatu, abestu egin behar dugula, jakin badakigu, gauzak ez diala errezak, baina lana egin behar da. Beraz, azaroren 16koa izango da gozatzeko egun bat. Azaroren 17 izango da disfrutatzeko egun bat. Ze hau bikaina aterako da. Eta ikusiko da eta ikasiko dugu asko. Eta 19tik aurrera jarraituko dugu herri libre bat ekimenaren diseinuan Euskal Herriari eta Euskal Herritarrei berriro ere aukera berriak eskaintzen bat egin dezaten gure eskurekin, hain zuzen burujabetza prozesuan elkarrekin erabaki dezagun. Ziur egun aparta izango dela azaroaren 16koa eta aurrerantzean datozenak ere herri libre baten bidean. Agurtza besterik ez zaigu falta, Josu, esker mila gurean izatearren. Eskerrik asko zuei, zarri askotan gainera edabideen kontra jotzea erraza izaten da. Eta guk behintzat, zuekiko esker ona baino besterik ez dugu, aukera ematearren, modu honelaxe hitz egiten ari garen modu natural hontan, guztionen berri emateko. Gure esku duela 10-11 urte jaiotako herri ekimen bat, zer nolako bilakaera izan dugun, momentu honetan herrietan dauden taldeak edo gure eskuko kide sentitzen diranak senti daitezela herri libre bateko kide, eta horretan lan egin dezatela herrian eta lan egin dezatela baita ere gure lurralde guztietan. Eskerrik asko zuei, tokatzen zaizuen aldetik, eta eskerrik asko lehen aipatu dudan moduan bideoak helarazi dizkiguten guztiei, eta kalean goazela inork ezer esan gabe hurbiltzen direnean zaten gu ere gure eskukoa gara. Hori polita da. Polita da, bai, ea laster berri gehiago dugun gure esku herri ekimenaren inguruan, eta, esan bezala ezaztu, azaroen 16an ikusi ahal izango duzue bagara herri ekimena gurean 11 telebistan, baina ezaztu hiriburuetan ere izango direla ekimenak.
barruan daukadana, arro edo pare, bizi posten hauena, unkitu baitare, juntatu gaituena, hemen parez pare, afizio polit bat besterik angabe. Izabela sentitu urduri zurruna, deia hartzean zepuz baietz erantzuna, buruari lau buelta papela taluma, berriro ere entzun txaloen leuna, plazer da sentitzea norbaitek entzuna. Hementxe Roxi Lazkanaren bertsoak. Esan bezala, hortengo udan kantatu dituenak Erlanin, guretek eta guretzat saio horren baitan. Azaldu diguzuia, oso bertso jarri zale zabiltzala azken boladan, eta Roxirenak bere izteko beste guztien artetik, ze arrazoi zenuen? Eharrak diala, oi beti. Etxe dela publikatuak. Oire bai. Eta lehenengo momentu nire bertan negon,